Aritu gara irudi buruz, argazkilariekin, argazki preseko gure lankidekin, eta orain letrari, titularrei eta edukiari begiratuko diogu. Europako prensa eta euskal prensa konpratu ditu Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlari talde batek. Arantxa, nola egin dute alderaketa? Bueno, esan dezakeguna da Europako 5 periodiko erreferente eta 3 euskal hedabide konparatu dituztela. Prentsaren kalitatea neurtu dute, kazetaritzaren krisiaz datuak eman dituzte, etorkizunera begira jarri dira, eta horrekin guztiarekin liburua argitaratu dute izenburu honekin kalitatezko kazetaritza ba aldago etorkizunik. Erreferentziazko prentsaren evoluzioa Euskal Herrian eta Europan. Aitziber Salinas, Eusko Ikaskuntzako gaiak eta ikerlariak Amaraunera ekartzen dizkigun kolaboratzaileak jodu gaia begiz, eta ikerketaren egile pare bat ere gonbidatu ditu. Kaixo, Aitziber, egunon. Artikulu interesgarria argitaratu dute Eusko Newsen, eta ikerketa honen laburpena ekarriko digute Antxoko Agirrek eta Alezne Aiestaranek. Egunon. Kaixo, egunon. Egunon, bai. Bereiek unibertsitateko edabideak gizarte eta hezkuntza ikerketa taldeko kideak zarete zuek, eta kalitatean neurtu dezue, baina nola egiten da hori? Bueno, egia esan ez geha utzetik hasi. Badaude eskola mordo bat, urte asko dia ikerketa lerro hori badagola, eta eskola desberdina daude, ez dakit estatu batuetakoa, Alemaniarra, Eskandinaviarra eta bar. Hortik pixkat danetik edan da, metodologia bat findu dugu gure artean, eta lan eginaz. Ez dakit, zehaztasun gehiago berde zuen. No? Parametro konkretu batzuk neurtu dituzuela, alegia. Bai, parametro konkretu batzuk. Adibidez, nahiko komplejua da historia, baina hiru alderdi begiratu ditugu, batetik albistearen hautaketa, bestetik lanketa, eta gero gizarte ekarpena hirugarrena. Eta hiru horiek baloratu ditugu puntuazio batzun arabera, eta horien barruan azpi zailkapen batzuk ere begiratu ditugu. Ez dakit, Alasnek ibaloeto esplikatuko du. Bai, zein dira azpi puntu horiek? Bueno, atal bakoitzean, Antxokak aipatu dituen atal bakoitzean, 5 indizez berdin edo zertu ditugu. Guztira 15 aldagai zertu ditugu. Adibidez, albizaren hautaketan, albistearen jatorria, iturrien nortasuna, albistearen gertaera den edo adierazpenak diren, gaurkotasuna, albiste gaitasuna, horiek izan dira neurtu ditugunak. Gero lanketaren barruan, batez ere alde artistikoa eta hizkera kazetaritza estiloari lotutako aldagaiak zertu ditugu, neurtu ditugu. Baita albistea beraren zehaztasuna, sakontasuna, ikuspegi kopurua, horiek guztiak. Eta azken atalean gizarte ekarpena deitzen diogun horretan, aginteari egiten zaion kontrola, eztabaida publikoa, duintasuna bermatzen duen edoen albiste informazio horrek, kulturraniztasuna bermatzen duen edo ez, eta bazterkeria borrokatzen duen ala ez. Piskat hori asko laburtuta. Nik baita ere gehitu nahi nuke nola neurtzen den galdeatu duzu, eta asko kostata. Metodologia propio batean oinarrituta, baina baita eztabaidagarria izan daitekeen metodologia bat dela ere argitu nahi nuke, eta zehaztea izugarri kostatu zitzaiguna, Bai, gure artean egia esan kalidadea zenbakitan jartzia batzutan sujetu xamara izan daiteke, zer da kalidadezkoa zer ez, eta hilabete luze batzuk irauntzituen prozesu bat izan zen gure artean ere irakurri beste batzuk egin zutena, gure artean bildu, eztabaidatu, kode liburua batea genuen, porque lagun desberdinen artean intzian gero neurketa, bakoitzak egunkari bat hartu, eta guztiek ere antzeko irizpideak erabiltzeko eztabaida batean zan, kode liburu bat sortu zen, prozesu luze bat izan zen. Asko sinpleatuta izango litzake, halako politikarik adierazpen hauek egin ditu, adierazpen horiek jasoitu prensa agentzia batek eta komunikabide batek kaleratu ditu agentzia horrek zabaldu bezalaxe, hitzez hori izango litzake bata edo. Eta bosta izango litzake politikari horrek proposatu ere egin ez duen proposamen bat hartu, eta honen inguruan gai bat, iritzi bat edo landuta dauzkaten 6 ahots hartu, eta horrekin erreportaje bat osatu. Bai, lanketa gehiago dauka bigarren horrek. Batetik 10 neurtu dugu, Eskola bezala. Eta 10 zen izango litzake. Iturri pila bat erabili, zehaztu zindian iturriak, frogatuta dauzkasun gauza bakarrik aurrera atera, ez dakit. Ikuspegi kopuru ezberdinak uste dut aipatu dituzula, informazio elementu osagarriak edo irudiak ere kalitatezkoak eta
kazetaritzan esaten den ube bikoitze hainbati erantzuten dietenak, iskera kazetaritza estiloa inolako akatsik gabekoa, agintari kontrola, bueno, pues... Egin behar dena, ez da? Hori ez aldaba... Bueno, amarra ezinezkoa da, Eta nola gaude, zer aurkitu duzue? Hori teoria, edo lortu behar dena, eta gero? Bueno, emaitzak izan dira, aprobatu dute bai Europakoek, bataz besteko bateata, eta bai bertakoek, baina aprobatu oso altu bat ez da. Azken datua da, Europako egunkariek ate dutela 5,9, eta hemengoek 5,07. Oso justua. Justua da, egia esan. Eta oso berdina. Bai, batetik ikusi dugu, aztertu genu 2001-etik 2012-ra, eta da bilakaera bat pixkat beraka, osea, kalidadian behera egiten egia. Bai, hor noski krisi urteak, 2007-tik aurrerako eragina izango zuten. Bai, eta gero, bai iruditu zaigu, azpimarratzeko modukoa, ikusita Europako erreferentziazko horiek zian, hartu genitun, populazio handienak zian 5 estatuak, eta hortako referentziazko egunkaria, pues, Espainian adibidez, El País hartu genuen, Frantzian Le Monde, Erresuma Batuan, Financial Times, olakoak dira. Eta ikusita, horiek, enpresa bezala nolako egunkariak dian, eta hemen guak aztertu dituguna dira argia, goiena eta berria egunkaria, diferentzi txikila iruditzen zaigu, osea, 100-eko gutxi batzutakoa da, datu bat ematearren. Euskeraz aztertu ditugun 3ak, tirada 3rena juntatuta 50.000-koa da. Eta besteetatik txikiena Le Monde dala 300.000 botatzen ditu egunean. Eta hain gertu egotia kalidadean bertakoa... Horrekontua ere asko txikiagoa dutelako, noski. Aldiz txikiagoa, iruditzen zaigu badaukala bere meritua. Zein dira beste biak? Le Monde, Financial Times, País? Corriere de la Sera eta Frankfurter. Ez du esan nahi oberenak direnik ere? Erreferentziazkoak, baina... Ez, handienak. Eta Euskal Herrikoak, zoritxarrez Euskal Herrian egunkari bakarra dugu. Eta beste biak izan dira, berria aztertu dugu, eta gero argia, pixkate prentzan dekanoa edo aldizkarien artean dekanoa delako, eta goiena, tokian tokikoen erreferentea ere delako, ez? Guk ezin dugu Euskal Herriko 3 egunkari hartu, ez baita daude. Nazio mailako, eta euskeraz. Hori zelako konparatu nahi zenutena, ez da? Hori da. Eta ze euskarriri behiratu diozu, ez? Askotan edukiak sarean daudenak, edo eta paperean argitaratzen direnak ez dira igualak ere izaten? Hor, bi zera egon dira, ez bi epe egon dira. Egin dugu alde batetik, ikerketa diakronikoa, 2001-etik 2012-ra bitartekoa, eta gero 2013an digitalak aztertu ditugu. Bai? Osea, 2001-2012 urteen artean papera aztertu dugu. Eta gero 2013an edizio digitalak. Eta horrere kalitate desberdintasuna nabarmentu duzue. Bai, diakronikoan edo paperekoak beti ere eman du, kalitate hobea eman du zerekoak baino, digitalak baino, ez? Batez ere, hautaketan eta lanketa prozesu horietan. Aldiz irakurleak ematen du digitalaren aldeko autua egiten duela eta gero eta gehiago. Hala da, ez? Eta hori joera hori hor dago, uste dut atzera egitea oso zaila dela, ez? Gainera, Euskal Herriko erabiltzaileek, eta hori inkestetan ere horrela frogatu da, Europakoek baino dezente gehiago irakurtzen dute prentza digitala. Eta irakurleek, euskaldunek, oroar ontzat jotzen dute prentza digitalaren kalitatea. Hor, bestelako iritzia dute kazetariek digitalari buruz. Euskal kazetariek ze horre ere, beste inkesta batzuk egin ditugu, ez? Eta eurek ez dute ainargi ikusten kazetari eta erabiltzaileen arteko ezberdintasuna kalitatearen inguruan eta digitalen inguruan nabarmena da. Kazetariek diote, kalitate hobeto asko edo hobetzeko badagoela, eta aldiz irakurleek, ontzat edo balekotzat ematen dute. Ontzat, 160 piku batek ontzat ematen du digitalen kalitatean. Bai, kuriosua da, india inkestak, bai kazetari eta bai irakurlei, bai Euskal Herrian da bai Europako 5 estatu egiten. Eta zenbait datu kuriosuak dira, ikusten dalako bastante desberdin pentsatzen dutela irakurlek eta kazetariek, ez? Batetik, hori, kazetariek ikusten zuten gehiago edo profesionalek
irakurleak prest egongo litezkela etorkizun batean edo ordaintzeko, eta irakurleak ez dute engarbi ikusten. Horrelako 3 edo 4 desberdintasun, eta nik uste bai dela interesgarria profesionalentzako ere jakitia irakurleek zer pentsatzen duten, eta komunikazio hori irikitzea, eta hortan ere saiatu pixka. Oso kritiko, eta gainera, kode etiko deontologikoaren ahultzea, lan baldintzen okertzea, sentsazionalismoarako joera, agian irakurleari edo kontsumitzaileari iristen eta izkion, gauzak. Bai, hombre, hori batez ere enpresaren barruan, ez? Eta lan egiten daudenean somatzen da gehiago. Azken finean, irakurleari azken produktua edo azkeneko emaitza heltzen zaio, ez? Baina beste guztia pairatzen duena edo benetan ikusten duena kasetaria bera da, ez? Orduan, eurek detektatzen dute asko hobeto hori irakurleek, baino. Irakurleek, bueno, ez dute horren irakurketa kritikorik egiten horren inguruan adibidez. Eta hortan bat aldatoz, Europako beste 5 agerkaritako kazetariak eta hemengoak? Bai, nik esango nuke hemen oraindik pixka berdeago dagoela historia, Europan baino, datu batzutan nabaritzen da, baina bai, ez dago desberdintasun handirik, azken finean nahiko marko europeuan mugitzen gela gugu ere, dantzeko kultura da, dantzeko konsumo ohitura daude, eta ez dago bereizketa handirik esango nuke. Gero eta kalitate okerragoa, eta ez zaigu inporta kontsumitzaileoi. Bueno. Ez da oso aikorra. Zaigu inporta, bueno, niri konkretuki inporta zait, Eskerrak. Hor, bueno, lagin bat hartu da, eta bueno, pues, lagin horretan parte hartu dutenei, baina, bueno, niri bai, eta ni gainera uste dute ezinbestekoa dela kalitatea, ez? Ondorioak ditu, ez da, gizarte batean. Bai, parkatu? Ondorioak izan ditzakela. Hori da, bai, ez? Nik uste dut horrek badaukala zer ikusia handia ere, eta, bueno, aipatu ditugunak, eta kazetariek kritikoago edo aipatzen dituzten horiek, badaukatela, eredu, kazetaritza egiteko enpresa eredu tradizionalarekin ero, ez? Aditu askok ere pizkatori izaten dute, kazetaritza berez ez dagoela krisian. Krisian dagoena modeloa, eredua edo enpresa eredua dela, ez? Ez kazetaritza bera, kazetaritza bizirik dago, kazetaritza beharrezkoa da, ezinbestekoa da gizarte demokratikoa nahi baldin badugu. Orain burura etortzen zait, Panamako paperen kontuan nork atera zuen. Osa, holako, zera, hori, ez, ustelkeria kasu pilo bat ere prentzaren bitartez eta kazetaritzaren bitartez atera dira edo ezagutu ditugu, ez? Orduan, hori beharrezkoa da. Kontua da, nola egiten den hori enpresaren barruan, ze baldintzetan dauden gaur egun kazetariak, eta hori ez zaie heltzen irakurlei, eta gero, nik uste dut ere irakurleak, pixkat gaizki ohituta daudela, ez? Uste dute denak izan behar duela doainik, ez? Egit, baina nork egingo du orduan ganorazko kazetaritza. Gauza bada ere kazetaritza egitea eta beste bada informazioa ematea. Informazioa donork eman dezake, ez? Informazioa ematea soilik ez da kazetaritza. Panamako paperen aipatu duzu eta hor batez ere egiteko moduan edo azpimarratzekoa da elkar hartuta egin zutela medio mordo batek. Hori izan aldaiteke etorkizunera begira kazetariek planteratzen duten bideetako bat ikusita baliabidez eta murriz dabiltzala. Bueno, egia esan, elkar hartzearena ez dugu guk jorratu, baina, bueno, bai dauka logika. Gehiago ikusi izan deuna, aparte ikerketa lan honen inguruan baita jardunaldi batzuk egin genituen unibertsitatean, eta etorri zian kazetari, ibilbide luzeko kazetari batzuk, aditu batzuk, eta bar. Eta bai, komentatzen zen, Alasnek esan du mesela, krisia, bueno, begibistakoa da krisi bat dagola, krisi orokorraz gain kazetaritzaren enpresa bezala kazetaritzaren baitan, datua bildurgarria dira, langabezi tasak eta beste. Baina zenbaitek hori aukera bezelara ikustezun eta esaten zuen krisian daudenak diala enpresa handiak, egunkari handiak, eta horrek aukera mandula bestelako ekimenei, igual dozenardi bat kazetari juntatu eta sarean zerbait egin, eta bestelako aukera batzuk iriki diala lehen etzeudenak. Orduan, badago berrikuntzarako joera bat, eta badago ez da dana pesimismoa, krisian erdian ere jende asko dago, lanerako go askorekin, ideia pila dauzkana, ez? Elkar hartzea, bai, izan daiteke bat. Berriro jaiotzeko beste modu batzu bilatu beharko dira agian?
Bai, problema dauka kazetaritzak hori hortarako ez da ikerketa hondirik egin behar, baina, karo, zuk eskaintzen badezu produktu bera doainik, pues aizea zure buruari kompetentzia egiten, eta gaina zure buruaren kaltetan. Esan nahi dut, egunkari bat ordaindu edo etxean bertan doainik jaso edizio digitala, pues jendeak geroz eta ohitura gehiago hartzen ari da doainekoa eta etxetik egiteko. Ze gertatzen da, horrek kentzen dizkizu erosleak, eta gero publizitateak ere krisiagatik behera egin dunez, enpresa bezala problema batean dago, baina, bueno, pues bilatu beharko dira formula desberdinak, eta pixkanaka bai ikusten da alde guztitatik doaineko hori matizatzen joan barko dala eta modelo mistuak eta batzutan ordaindu barko dala, segunda ze edukiengatik. Bai, nik Euskal Herrian ere aspaldi ez dakit zorionez edo zoritxarrez edo asmatutakoa edo praktikan jartzen dena ere orain beste medio batzuek ere frogatzen edo beste medio batzuek martxan jarri dutela, ez, bazkidetzaren kontua, hori gero eta arruntagoa da, ez, pues bazkidei eduki aurregatzen dizkiete edukiak eta abar, eta bueno, pues hori zoritxarrez uste dut Euskal Prentsan asko egin dela, bazkidetzak eta, ez? Bueno, beti ere nahiko krisian bizi izan delako Euskal Prentsa oro har, Jardunaldi hauetan, kurioso iritu zitzaidan, etorri izan jendia kanpotik batzuk eta beste. Eta tartean zen Martxelo Otamendi, Berriako zuzendaria, eta bere hitzaldian kontatuzun, guain etortze zaizkionian, esanaz, zea goera txarra, eta nola dagoen gauza, eta tal, esaten diela, bueno, guaz palitik gaude, ongi etorri parpolora, esaten die. Egia da, euskerazko kasetaritza beti izan dela nahiko prekarioa, eta alde horretatik bintzat esperientzia badago, eta formula batzu landu dira, herri ekimenez bultzatutako proiektu dira askotan, eta beste kasetaritza batzuk aidea bideoieko hain urratzen. Alde hortatik, pues ez dakiz orionez oso zoritxarrez, baina nahiko... Aintzindariak, ara. Hori da. Egia da ere beste kontu bat, ez? Eta pizkat etxekoen alde egiteagatik, ez? Adibidez, enpresa handiagoak izan direnak, eta orain krisi latza bizitzen ari zirenak, adibidez, hoiek langileen arteko ezberdintasun, soldata ezberdintasunak adibidez, izugarriak ziren, ez? Ez dakit, goian zegoen erredaktore buru batek eta erredaktore hasi berri baten arteko soldata diferentzia igual 6 aldiz biderkatzen zen. Gurean adibidez Euskal Prentsan olako ezberdintasunik zorionez ez dago, bai? Oso goian dagoen edo, goiko postuetan dagoen batek eta bekoetan dagoen arteko ezberdintasuna ez da horren argia, ez? Orduan, hori ere uste dute kontuan hartzekoa dela. Indarguneak baditugula. Hoxe. Baina bostekoa balin bageneukan, orain krisi bete-betean, iritsiko algara bostera, hola ikerketarik egin gabe, edo gainetik begiratuta. Bosteko hori bain dala gutxi da, Bai. Bai. Krisian sartu ginenean, horrek 2001-etik 2012 bitarteko epea urteak euki ditugu, eta, 2008-2009 sartu ginen, Euskal Herrian krisian, edo lehenagotik, eta ez dakit inoiz aterako garen, izatez Irukoak ere, beraz, krisi garaiak ere neurtu ditugu. Bai, nabaritzen da, esan edo, 2001-etik 2012ko hortan grafikoak eta egin ditugu, beti iten da bezala, eta ikusten da 2007-tik aurrera behera egiten dula, eta hori lotu daiteke 2007-tik lehertu dan krisi global horrekin, ez? Pentsatzen duzu ez dela aldaketa nabarmenik egon, beraz? Urte eskasauetan. Azkenengo urte hontan, zaila, ez dakit, tendentzio horieko aldatzea, baina ikusten dira proiektu berriak, eta lehen komentatu den bezala, ikusten da jendia ari dela mugitzen, eta kasetaritza digitala sostengagarria ere, esan nahi, hasieran eredua zen, paperekoaren bersio digitala teatzea, baina digitala bakarri diran medioak aidea funtzionatzen, esan nahi, formulak ari dira sortzen. Da. Orain falta dena da, entzuten ari direnek pentsatzea, bai. Kazetaritza kalidadezko hasigitzen bali madugu horrek esan nahi du sos batzuk jarri beharra dauzkagula ezinbestean. Bai, egindako inkestan gainera,
egongo zinateke, galdetu zaie, bai Europarrei eta baita Euskaldunei ere, egongo zinateke prest epe laburrean ordaintzeko, gure sorpresarako Euskaldunak eta Euskal prentsaren irakurleak dira guztien artean prestutasun gehien agertu dutenak. Bai, 19 Euskal Herrian da Europan 15. Hori da, agian, ohituago ere bat gaudelako ordaintzen, ez ordaintzen soilik kioskora joan eta erosten, baizik eta bazkidetzak, kanpainak eta olakoetarako, ez? Badaukagu, nik uste dut hor badaukagula ere Euskaldunok alako kultura bat. Hori, igual beti ere krisian egon garelako, eta beti proiektuan lagundu behar izan direlako, herri ekimenetik ere sortutakoa direlako hainbat eta hainbat, horrek ere ikuste du zerikusia daukala, ez? Ederki, eta hainbeste kosta eta gero parametroak eta adostea, eta zen neurgailua hartu, eta 12 urteko lagin sendo hau hartu, eta ikerketa eginda gero, pentsatzen dugu segida eman nahiko diozuela, ez? Bueno, egia esan proposatu digute, badakizute behatokia edo behategia sortu du dala ekimen Euskal Prensa eta unibertsiadeen artean, Deusto, UPV eta ezin da gehiago, alasne. 3 Euskal Unibertsitate. Deusto Mondragon. Mondragon, ostras, Mondragon. Sortu da, behategia izeneko kasetaritza, euskarazko kasetaritzaren inguruaren jarraipen bat egiteko eta elkarlan bat izateko unibertsitate eta medioen artean olako inventu bat. Eta hortik bai proposatu digute, posible izango litzakeen aurrea begira, jarraipen bat egitea. Egia da guk ere buelta bat gehiago manai diogula historiari, esan deun bezala komplikatua dalako kalitatea zenbakitan jartzea, baina bai, badago ideia. Kontua da, eta hori prestatzen ari gara, erabili dugun egunkarietarako erabili dugun metodo hau tokian tokikoetara egokitzea izango litzateke hurrengo pausoa, ez? Eta hor alako froga bat egitea eta posible balitz hori ustea metodoia aplikatu beharko metodo gitza edo, ez? Horretan ari gara orain. Nola tokian tokikoak? Beste edabide batzuk esan nahi duzu edo? Ez. Orain, guk lehenengo pausoa izan zen Europako egunkari, 5 egunkari horiek egitea. Gero, Euskal Herrikoak egitea. Euskal Herrian egunkari bakarra daukagu eta gure kasuan laginean hartu genituen Argia, nazio mailako astekaria, eta Goiena, pizkat tokian tokikoen erreferentzia modura, ez? Hori, eta tokian tokiko hori bai neurtu dugu, baina ikusi genuen, egia da, egunkarietarako espreski egindako metodo horrek bazituela bere utzuneak tokian tokikoetarako, hori doitzea pizkat tokikoetara, tokikoetan beste gauza batzuk ere neurtu behar direlako, edo egunkarietan neurtzen diren gauza batzuk ez direlako. Ez dutelako balio. Doikuntza hori egitea. Metodoa berez nintzen egunkarientzako, eta gero doikuntza batzuk aurrikusi zian, baina gero ikusi zian praktikan, zalantza batzu sortu zian. Orduan horren inguruan hain buelta bat eman behar da, hemen batez ere bestelako, egunkari bakarra dagolako, eta bestelako medio batzui aplikatu beharko geniekelako. Prentsarako printzipioz, Beraz, argazki xeagoa ateratzeko asbotan zabiltzatela. Ez mua bai. Eta aurrera begira, sartu nahi balemo duzue bestelako euskarriak ere, eta irratia, eta horrek ere balioko digu guri, akulu bezala. Baita. Ondo torreko litzea duke. Antxauka Agirre, eskerrik asko. Zuei. Alas nahi estaran gauza bera. Mila esker, zuei. Eta Itziber Salinas 15 egun barru, beste gogoeta bat. Hemen txitan gara. Atzokoa betxe